bueno, badirudi arazoetako bat konpondu dugula. Kuestioa da, grabatu egin nahi dutela eta zuzenean transmititu talik kauaren alargunek ikusi dezan. Badirudi hori lortu dugula eta guain ea berarekin konektatzen duen. Baina esan bezala aurrezkoa dantzatuko diote lehenengo. No, wifi tenemos, pero el OBS está. Uf, 70, 69. Vale, voy a poner el mío, que con el mío antes hemos hecho mejor. Venga, luego estamos. Bueno, aipatzen didate hasi egingo berala eta bitartean aber konexio hori lortzen dugun. Bueno, konektatu gara, tali bertan dugu, baina aurretik Iñaki Galparsoro taldeko lehendakariak hitz batzuk esango ditu. Bueno, atxalde hon denoi, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Eta, barkatu, eta bueno, gure aldetik, zuzendaritza taldetik eta kluben partetik gauza bakar bat, eskerrak eman denoi. Izan deun laguntza eskaintza, alde guztietatik jaso ditugu milaka mezu, elkartasun mezuk, eta ezin izan deu banan eskertza hori eman. Eta, bueno, aprobetxatu nahi dugu, momentu honetan zuzenen, denei eskerrak eman. Eta, bueno, bereziki hori, rugby mundun, Espaini mailan, jaso ditu beste kirol arlotik ere eskaintzak, laguntza eskaintzak, eta hori, bere elkartasuna eskertzekoa da, ezkia egon bakarrik, eta hori asko eskertzen dugu. Eta bestetik, bereziki, nire arlo pertsonaletik ere eskaintza berezi bat eman nahi nion, eta hau ere erderaz egingo dut, beak ulertzeko eta mezue jasotzeko. Sebi, muchísimas gracias por todo lo que has hecho en todos estos días tan duros. Solo eso. Gracias, de verdad, y aquí tienes una casa y un sitio donde tienes una familia más, y además de esto, ya
bukatzeko, Ordiziko udaletxeri ere esker berezi bat, zati hau egiteko hori, antolakuntza guzti hau posible izateko bere laguntza ezinezko izan da, oso garrantzitsu izan da, eta benetan mila esker udaletxeari. Momentu zaio horretan ere taliri egin zioten harrera alkatea eta udaletxeen eta klubari ere egin zioten harrera, eta beti beren laguntza izan deulako, eta pentsatzen dugu aurrea ere horrela izango dela, eta dudik ez daukeu, eta mila esker, eta zuei, zalei ere, mundu guztie eskertzeko da, egontze atela hor, eta egongo gehalako, eta taldeari animo mutilek, egurre, eta badakizue, eutxi, goiai, eta kauari, kauak badaki, zai dago, zai eta ikusten nahi da, zeitzen nahi gehan, eta benetan, animo eta aurrea, no hay otra, vale? Venga, Bueno, aipatu duen Xebi, agien ez duzu jakingo, baina da Espainiko selezioko delegatua, eta oso lan aipagarri egin zuen, beraz horregatik hemendikan mila esker. Orain entrenatzailea den Inigo Maratiasek hitz egingo du. Zaila dago, Kauataz ikuspegi ezberdin askotatu hitz egin genezake, jokalari bezala zana, pertsona bezala zana, lagun bezala zana, baino gaur bere legatutaz berak gutako bakoitzen utzion horretaz hitz egin nahiko nizueke. Gauza asko die, ezagutzeko zorta izan genuen guztiotan utzi donak, baino bada bat, aipatu nahiko nukena, eta hortako pasarte bat kontatu behar dizu, bale? Joan gaitezen gurekin jolastu zuen azkeneko partidu harta, Valladoliden, Braken aurka, azken urtetan, Valladoliden jokatzen den guztitan, klub honentzat horren kutxuna den Palentzin loiten deu, eta partidu egunen, goizen, txarlako gela hotza gogoratzen deten gela baten, horren ondo sentitzen nun taldea, horren ez revoluzionauta, ez lasai, behartzan puntun, horren beste segurtasun neuken bazekitela ziur zein bartzan partidu irabazteko, nire hitzek ez dakit noiz bait garrantzi kaso asko iten diaten, baino ziur neun egun hartan nire hitzek indar gehiegi ez zutela ukiko eta ariketai buelta ematea erabaki nion. Bileragel hartan arbel bat zeon, papel handi batekin, eta jokalari galdetu nien, ea beraiek zer uste zuten zala beharrezkoa partidoi ateratzeko. Batek, probablemente lehenengo lerro batek melea esan zon, beste batek elkartze puntuk, beste batek txutatzen deunen nola presionau, eta nidanak arbelan idazten nihon. Eta momentuitako baten, kauak eskue altxau, coach, eta euskera oso samoar baten gozatu, esan zidan. Ze poza. Iston ilusio intziten, eta papelan diagonalen haundin betik gora gozatu, haundin idatzen duen. Kauak ikaragarri gozatzen zon rubi jolasten. Eta gozamen hoi, danak, gutako danak, su 10, su 12, su 14, su 16, su 18, su 23, neskak, horrezko mailako mutilek, veteranok sentitzen den gozamen berbera da. Eta zuzendari, laguntzaile, delegatu, entrenatzaile eta zuek zaletu, guri gozatzen ikusten gozatzen dezute. Gu gozatzen badeu, zue gozatzen dezute. Gozamen hoi da, Ordizia Rugby famili bat iten don argamasa. Eta gozamen hoi, kauak sentitzen zon egunero gurekin jolasten zon bakoitzen. Aste batzu gerogo,
Amsterdamera bidaiatzeko motxila desegiten ari nintzen bitarten, papel ura topatu nuen motxilan. Papel horrek nerekin bidaiatu zuen Amsterdamera, nerekin itzuli izan, eta orain gure partidu guztitan, aldagelan, paretan jarrita dago, gozatu. Papel hori simbolo bat da, eta simbolo guztik bezala, lehenxeo geroxeago, bere indarra galduko do. Baino bere esan nahia, gu gozatzen jarraitzen duen bitarten, talde hau bizirik mantenduko da, eta dauntokin daula, gaua gurekin egongo da. Bultza ordizi, gozatu ordizi. Eskerrik asko, Inigo. Eta orain, momentu batetik bestera, zuen pantailan, Tali. Hello, Tali. Okay. Hello. Everybody's looking at you now. Okay. I'm going to talk in English, and then I will try in Spanish, and then in euskera. Okay. Bueno, suposatzen Dear friends and family of Odisea and Odisea Rugby, I am Tali, the proud wife of Gawa. Gawa was your son, your friend, and your teammate. And so I also speak as a son, your daughter, friend, and part of the Odisea family. Most of all, I'm a broken-hearted woman who've just lost her husband, soulmate, and now mother. On behalf of my husband and I want to extend my greatest gratitude to you all. Thank you all for giving Kawa the best years of rugby, friendship and love. Kawa loved Odisea and the team. He would speak to me about how he wanted to help others in the team. Spoke of how he loved you all and how he was proud of you all after every game. He gave all of his heart to you all. And I am thankful to have been married to such a phenomenal person. I am so proud to be his wife. And thank you, Odisea Rugby, for giving us the home, giving us the best 3 years of life that we'll never ever forget. Thank you, Inigo and Paso, for being the best teachers Kawa would learn from. Thank you also to Jofo for all your help over the years for both me and Kawa. Thank you, Ukla, for inspiring Kawa with your leadership. Thank you to all the professional players who trained with Kawa twice a day during the week and enjoyed the laughs during the lunches. Thank you also to the president of Odisea Rugby, Miyaki, allowing this opportunity for Kawa to play for Odisea. And also special thanks to Igor. Thank you, Solo, for helping us with everything during our time here from the very first time he and Kawa arrived. Kawa was a very friendly, loving person who always wanted to help everyone. He would never praise himself, but only praise others. He put others first, especially the Odisea Rugby team. He didn't like any negativity, and he would always remain positive for everything. Any losses Odisea Rugby had, he would come home and be positive and talk about how he can help improve for the next team.
Kawa carried his culture, family, and faith with him. At every game, without fail, he would always write my name and family on his arm. Odisia Rugby wasn't only good to Kawa, but also very good to me. I made great friends with the players, the fans, and the regular helpers at the games. I also experienced the great wonders of the town of Odisia, its people and culture. I also had the pleasure to teach Zumba and attend Spanish and Spanish language classes. Our life was complete in Odisia, but sadly, God's plan is a different one from here on. However, I am happy to say that my husband, Kawa, is now an angel looking over you all. It is not a goodbye from us, but I'll see you later. I will be back in Odisia with Kawa for the final of the league in May, and I am looking forward to seeing you all. I wish you all the very best, and I will always keep Odisia Rugby in my heart. Saludos Odisia. Ahora en español, en castellano. Quería aprovechar esta oportunidad para agradecerles a todos en el Odisia Rugby, a los dirigentes, a los profesionales y a los jugadores locales, a la familia que formamos estos últimos 3 años. Esta vida estaba completa en Odisia. Y ahora estaremos separados. Pero soy feliz de poder decir que mi marido, Kawa, es ahora un ángel, cuidándolos a todos. Sería mi marido, pero gané un ángel. Una vez más, gracias, muchas gracias a todos. Y espera. Odisia Rugby Osoari espera emateko batiatzen zaitut. Aukerau. Zuzendari okalari profesionalek etxekoei. Zuek guztioi azken 3 urteetan osatu gure familia osoari. Bizitza sopetea ikasten zian. Orain parantu egingo baka ere. Oso pozik ean aurtut nire zenara Kawa zuei guztioi begira engongo den gerua izango dena. Senara Kawa aigeru bat irapazi dut. Ila esker beste behin. Den bakari amaideran. Finalean, zuek guztiok berriz ustea espero dut. Kawa ere nirekin eramango dut. Eta
Mila esker Tali. Aquí. Yeah. Yeah. Bueno, eskerrik asko hemen geratu zeaten guzti hori. Eta Yeah. Okay. hau izan da guztia gaurkoz, eta berri ere mila esker hemen geratu zaten guztieri. Eskerrik asko. Orain bideotxo bat ikusiko dugu.
It's such a Thank you.